Haiene, itxasoak hitz egingo balu. Ez zaizue inoiz iruditu itxas bazterretik pasian gaudenean, eta olatu handi horiek etortzen diranean itxasoak zerbait esan nahi digula. Begira zenbat gauzak hartzen dizkigun. Inoiz pentsatu dezue hauetako objektu bakoitzak bere historio propio edukiko duela? Zeinen eskuetan egongo zen? Nondik ibiliko ete zen? Bai, sareetan zenbat gauzak etortzen ziren zintzilik. Begira, itsasondoko herri batetan, bazen gizon bat, eta are kontatu ziran, aspaldi, bere herrian, bazirela, saregia ziren bi aizpa. Haiek, portuan egoten ziren egunero, itsasontziak noiz etorriko ziren zai. Eta itsasontzietatik etortzen ziren sareak, zabaltzen zituzten, eta bertan itsatsita edo zintzilik etortzen ziren objektu guztiak kentzen zituzten. Itsasizarrak, gorolioak, karramarroak, denetarik. Gero haiek txukun, josi, eta berriro itsasora eramaten zituzten itsasontziek. Baina ben, sare haietatik lotuta, etorri zen, barakuilu txuri eder bat. Horren ederra iruditu zitzaien, etxea eramatea pentsatu zutela, eta euren etxeko mahaitxoan ipini zuten. Ederki gelditzen zen, leiho parean. Gau batez, aizpa nagusia esnatu zen hots batzuk entzun da. Eta begiratu zuenean, ikusi zuen nola, barakuilu txuri hura argi berezi bat botatzen zuen. Barakuilua belarrian jarri eta entzun zuen. Olatu artean, hots bat urrunetik. Etzi San Juan! Aizpa nagusia horren beste ikarratu zen, barakuilu txuria zutara bota zuela. Hurrengo goizean, aizpa txikia esnatu zenean, esan zuen, ara? Baina zer egiten du barakuilu txuri hau dana kiskalduta zu artean? Aizpa nagusiak esan zion, barakuilu hori zorginduta dago, ez da ikutu ere. Baina aizpa txikiak bazekien barakuilu hori berezia zela, zerbait bazuela. Ura etxetik atera zanean, aizpa gazteak barakuilu hartu zuen, eta uretan irakin zuen txuri utzi arte. Eta gero, almohadapean gorde zuen. Gau hartan, aizpa txikia, hots batzuk entzunda esnatu zen. Bazekien nundi zetozen hotsoiek. Eta alaxe, barakuilu txuria belarrian jarrita, itsasorantz abiatu zen. Han barruan entzuten zuen, bihar San Juan. Eta hondartzara iristen ari zela, urrunean itzal batzuk ikusi zituen. Emakume batzuen itzala ziren, biluzi zeuden. Eta emakume haien erdian, emakume nagusi bat zegoen, katu pintxano bat ondoan zuela. Emakume hark esan zuen, bihar San Juan, zar ezazue zuen zilborrak uretan, eta umedun geldituko zerate, nor nahi du umedun izan? Eta emakume guztiek esan zuten, nik nahi dut umedun izan. Eta alaxe egin zuten. Emakume haiek biluzik txuri, itsaso beltzean sartu ziren. Eta uretan sartu zirenean, goxotasun berezi bat sentizutuen. Eta hikikia jaka gustora aritu ziren itsaso barrenean. Gero, uretatik atera, erropak jantzi eta hondartzatik joan ziren. Gure aizpa txikia, uretan sartzeko gogoz gelditu zen eta alaxe egin zuen. Erropak erantzi zituen eta uretan sartu zen. Egia da, urak goxotasun berezi bat zuela egun horretan eta bera ere gustora aritu zen uretan hikikia jaka. Gero, hondartzara atera eta goxo biluztasun hartan, hondarretan eseri eta albozkalo hartu zuen. Handi denbora batera, Marinel gazte bat pasazen hondartzartatik.
Eta ara non ikusi zuen, gure neska gaztea, lurrean eserita, alboska, barakuilu baten modura. Eta pentsatu zuen, zeinen ederra. Eta horren ederra iruditu zitzaion, bere ondoan eseri, eta goxo-goxo bezarkatu zuela. Gure aizpa txikia, pentsatu zuen, ametxetan zegoela, eta aspaldi zegoen Marinel hartatik gustatuta. Eta olatuetan bezala, ijikia, jaka, zurrunbiloka, elkarrekin kulunkan aritu ziren tarte batez. Egun sentia iristen ari zenean, Marinela portura abiatu zen, bere itxasontzia, arrainetara erten behartzun da. Aizpa txikia, handik tarte batetara esnatu zen, haize zurrunbilo bat esnatuta. Berehala arropa jantzi zituen eta etxera abiatu zen. Justu iritsi zen etxera, sekulako galerna egin zuen goiz hartan. Izan ere, arratsaldean zabaldu zen herrian, egun hartan itsasoratutako itsasontzia ez zutela berriro ikusi. Tartean, bere bihotzeko Marinela zegoela. Eta las izan zen, etorri zen San Juan, joan zen San Juan, etorri zen Madalenak, joan zian Madalenak, etorri zian Andramaixak, juntzian Andramaixak, eta etorri zen San Antolin, eta gure aizpa txikiaren tripa jarri zen, biribil. Aizpa nagusia berehala konturatu zen zegertatu zen, eta herrieta egin zion, eta esan zion, esan nizun barakuilu hura zorginduta zegoela, eta etzen idan kasurik egin. Azarre bizian, giltzapetu egin zuen. Gure aizpa txikiak neguko hotzak eta udazkeneko hotza pasa zituen gela ilun batetan. Eta tristuraz beteta pentsatzen zuen, orain bai sentitzen naiz barakuilu bat, bere barruan zeraman mamian pentsatzen. Goiz batez, aurretik inoiz sentitu ez zituen min batzuk senti zituen, eta sekulako hautsa bota zuen. Bere aizpa nagusia, gelara sartu zenean, honek alboratu egin zuen, eta handikan atera zen, zinbuluka, zanbuluka. Esaten dute, norbaitek, ikusi eman zuela porturantz abiatzen, eta handik aurrera, ez dute bere berri jakin.